Odoli argia bost ataleko telesaila da. Elementu fantastikoak dituen thriller bat. Bi lagunen historia kontatzen du, Ibai eta Julen, bi garai desberdinetan, 2015ean eta 2025ean. Historiak trauma sakon bat izkutatzen du eta ilargi gorria bi mutil horietako batekin lotura bat ezartzeko eta bigarren aukera bat emateko agertzen da. Belén Martínezen liburua, cuando reescribimos la historia, gai konplexuak sentsibilitate handiz lantzen ditu. Hori da gehien erakarri ninduena historia hau pantailara eramateko. Azkenean eleberria irakurle gaztei zuzendutako liburu bat da eta horregatik gai horiek empatia handiz jorratzen ditu. Liburuak elementu fantastikoen eta pertsonaien dramaren arteko oreka oso ondo lantzen du. Hori izan da gure gidoiak idazteko. Hortik aurrera, bi pertsonai nagusi horiek beti erdigunea mantentzen saiatu gara, Julen eta Ibai. Beraiek dira sailaren bihotza. Telesailak trauma baten atzean dagoen isiltasunari buruz hitz egiten du. Denoi kostatzen zaigu gure gauzei buruz hitz egitea, gure arazoei buruz, eta arazo txikiak dira, eguneroko arazoak. Trauma konplexuagoen kasuan gehiago kostatzen da. Eta horregatik, uste dut azkenean Odoli argiak bestei entzuteko beharraz hitz egiten duela. Jendea seria ikustean espero dut Julen eta Ibairekin maite mintzea, baina batez ere uste dut haien historioak kito egingo dituela, eta espero dut entzuteko gogoa piztea. Oso pozik gaude, zinemaldian egoteagatik, ni hemengoa naiz, eta ikusle gisa ez dut edizio bat galtzen, eta gainera gure protagonistak oso gazteak dira, orduan beraien ilusioa ikustea eta partekatzea oso polita da. Odoli argia primeran plataforman egongo da ikusgai zinemaldiaren ondoren. Ez dakit data zehatza oraindik esan daitekeen, baina segituan izango da. Odoli argia eta gero pare bat proiektuan nabil lanean, iaz ikak gidoi bat idazteko laguntza eman zidan, Otsoa izenburuko proiektua, baina ez zait gehiegi gustatzen proiektuei buruz hitz egitea, gero ez dakizulako noraino iristen diren edo noiz.